eztabaida honetan, uste pilpilean dagoen gai honi buruz hitz egitea, ezta? Gero eta aktore gehiago sartzen ari dira hezkuntzan, eta bueno, aktore pribatu horien papera, ez dakite hitzadan gero eta nabarmenagoa dan, eta bueno, hortaz aritzea, ezta? Egokia dan, gaia hori izango litzateke. Eta, bueno, lehenengo pixkate hasteko edo, ez dakite, galdetuko nizueke, zuentzako zer dan ikaskuntza inguruneak privatizatzea, ezta? Zer da, privatizatze hori zertan datzan? Nahi dezutenak komentatu, edo ze nibelak dauden, edo ze mailak, edo zuentzako zer da hori, ikaskuntza privatizatzea? Nahi baldin baduzua hasiko naiz ni? Ondo, nik esango nuke ideia bat dela negozio eredu bat daukan enpresa batek ez hezkuntzara zuzenduta, baizik eta negozioak egiten dituen beste alor batean, eta enpresa hori hezkuntzan sartzen denean, hor arrisku bat dagoela. Ez da bakarrik ikaskuntza ingurunea privatizatu egiten direla, baizik eta privatizatu egiten direnean beste arloko negozio ereduekin hor badago arrisku bat. Hori ideia bezala. Nik uste dut, printzipioz guzti zilegia da enpresak edukitea helburu bezala, hezkuntzarako softwarea, dispositiboak eta gauzak sortzea, baina beste eremu batetik datorrenak badakar berea. Gero, beste idea bat bezala nik esango nuke, denok daukagu buruan plataformaren kontua, Moodle, Microsoft, Moodle eta abarrekoak, eta hori da hanka bat eta oso garrantzitsua, ze plataformak erabili behar diren eskolatan gure seme-alabek. Eta hortaz seguru asko hitz egingo dugula. Baina horretaz aparte, esango nuke dispositiboen aldean ere, privatasuna edo korporazio handiko dispositiboak erabiltzeak badauka eragin bat. Hau da, ez da gauza bera hezkuntzan egiten diren gauzak, eskoletan egiten diren gauzak, eta gure ozioan edo kanpoko ekintzetan. Eta gustatuko litzaidake horretaz ere pizka bat hitz egitea. Beste aukera batzuk daude dispositiboen aldean, ez bakarrik laptop edo ordenagailu normalak erabiltzeko edo bakarrik Windows erabiltzeko eta bakarrik ez dakit telefono mobilak erabiltzeko. Beste aukera batzuk ere badaude zehaztuta, diseinatuta hezkuntzarako. Eta azken finean, zure gaiari helduta, ulertzen ikaskuntza inguruneak privatizatzeaz, negozioak edo enpresak beti egon dira eta egongo dira hezkuntzaren inguruan, baina nolabait bereiztuko nuke praktika arriskutsuak beste arlo batzuetan igual, onargarriak diranak, praktika horiek printzipioz dirua ateratzeko eta etekin bakarra dirua ateratzeko danean, praktika horiek identifikatu behar ditugu eta erabaki hori gure seme-alaben onerako diren ala ez, eta batez be epe luzean. Hori ere, danik manejatuko nuke beste aldagai bat. Ez da gauza bera epe motza eta epe luzea, eta epe motza eta partxe bat ipintzeko edo pandemia garai batean holan edo urgentziazko egoera batean gauza asko erabiltzezke, baina gure eredua zein dan, eta kezkatzen nagoena, niri pertsonalki da, zein dan gure eredua gure hezkuntza sistema digitalizatzeko. Bale, osea, azkenean, zu pixka muga bat jarriko zenuke hortara dedikatzen dian enpresen artean, eta beste esparruetan ibiltzen dian enpresak, hortik, hezkuntzatik, beste bere esparruetara atera nahi duten benefizio bat edo atera nahi duten enpresak. Bai, baina batez ipiniko nuke muga bat, ze azken finean korporazio 2 edo 3 eskuetan datu guztiak eta botere guztia ipintzen ari da. Google eta Amazon eta Microsoft dana menperatu behar dute, gure seme-alaben hezkuntza bebai.
hor ikusten dut arriskua. Vale. Diana, zer iruditzen zaizu? Zuri, zer da, ez, ikaskuntza privatizatzea? Bueno, ni testutxo bat idatzi dut, ze, ez nazo noa, de repente ideiak botatzen, irakurriko txuet, bale? A ber, claro, ikaskuntza ingurunea, ez, digitalizazioa sustatzen duten teknologiak, baimentzen duen hezkuntzarako sistema bat da, ez? Hortik hasi naz. Aukera honek, askoren irudimena piztu du, ez? Osea, eta hezkuntza egiteko moduak horrekin batera, ez? Digitalizazioaren teknologiak emoten dizkigute gauzak beste modu batean egiteko aukerak. Orain arte, modu batean egiten ziren, aldagai berri batzuk sartuta, beste modu batean egin daitezke. Bestalde, hezkuntzaren zeregina, ez? Haur eta gazteak munduan murgiltzeko eta errealitatea eragiteko prestatu nahi ditu, printzipioz. Eta horregatik zentzua du, ez? Hezkuntzak digitalizazioarekiko ardura izateak, bai? Digitalizazioa arduratzen digu. Hezkuntzatik honi heldu behar diogu, zen eta munduan erabiltzen da, mundua eraldatzen ari da, eta hezkuntza gure haur gazteak munduan eragiteko prestatu nahi baditugu, horren inguruan jakin behar dute. Orduan, euren onurak, ezagutzea eta ezabantaiak jakitea komeni da, bai? Baina ezagutzen dugun munduaren eraldaketaren abiadura oso azkarra da, bai? Eta hezkuntza proiektu bakoitzatik proiektu eta eraiki beharko litzateken digitalizazio estrategia horiek askotan baliabideak tresnak erabiltzea bezala ulertu izan da. Digitalizazioak ekartzen ari den eraldaketa handiagoa hor da ordea, eta askotan ez dugu ulertzen nora garamatzan. Ez ulertzearen sentimendu hau, behintzat egokitzera bultzatu egiten gaitu. Ez dakiz zer pasatu da, baina behintzat egokituko gara. Bizi estrategia bezala oso primitibo duen jokabidea gizakiok, ez? Egokitzearena. Dugun digitalizazio ereduan eragiteko aukera dugula, barneratuko bagenu, hau da, egokitzea baino, eragiteko aukera dugula barneratuko bagenu, bai? Dugun elikadura ereduan eragin dezakegun moduan, bai, hori badakigu, zer jaten dut, zelan egongo naz. Baina digitalizazioa badirudi edo egokitzen naizela edo ez nauela, bai? Igual, behar bada, hezkuntzan digitalizazioa txertatzeko modua bestera batekoa izango litzateke. Eta zure galderari erantzunez. Zer ulertzen dut, irakaskuntza ingurunea, bai, privatizatzeaz. Nik ulertzen dudana da, botere harremanen aldaketa bat suertatzen dela, bai? Privatizatzen danean ikaskuntza ingurunea. Hau da, hausnarketa, diseinua, ez datorrenean hezkuntza proiektuatik. Non dugun hezkuntza ereduak boterea galtzen joan. Noren aurrean, Jabik esan duen bezala, hezkuntza sistema eta hezkuntza dinamikak bere baitan izatea bilatzen duten korporazioen aurrean. Dituzten negozio ereduentzako lehengai produktu eta bezeroak sortzen dituztelako bateren botere harreman aldaketa horretan irabazten dute. Hori da, nik ulertzen dut. Osea, azkenian, antzerki honetan, beste aktore bat sartu zaigula, ezta? Gure antzerki honetan, eta aktore hori, enpresa pribatuek, protagonismoa handiago hartzen ari diela, eta erabaki batzuk hartzen ari dira, nun erabaki horiek agian, beste aktoreen eskuetan egon barko lukete, ezta? Oia, pixkat labur bilduz, esan dut. Forma emoten ari diote. Guk eman beharko genioke.
Gaina antzerkia gidoia aldatzen ari dira. Antzerkiaren gidoia aldatzen ari dira. Guztiz. Guztiz. Vale. Bueno, Gorka, eta zuk zer diozu antzerki honetan? Ni adostasun maila handia daukate esandako guztiarekin, orduan saiatu naiz beste dimentsio batetik begiratzen, eta esaten dugunean hezkuntza ingurunea edo privatizatzen ari dela, o privatizatzen ez pribatua den zerbait oraindik badagoela, edo inkluso borrokatzeko prest gaudela esaten ari gara aldi berean. Eta hortik begirada bat, hau da, esatea kontestutik kanpo ezin da eraso hau ere ulertu. Hau da, neoliberalismoaren markoan kapitala saiatzen ari da are eta espazio gehien konkistatzen nolabait, ez? Eta ordezkatzen lehengo harreman horiek beste harreman batzuengatik, harreman merkantilengatik. Hor aipatu diren negozio eredua, kontrol galtzeak, eta horretarako estrategia ezberdinak erabiliko ditu, erreztasun maila handia ematen dietenak, segurazki ez pribatu diren alorretatik, momentu batzuetan, baliabide faltagatik, akatsengatik, ustuketa gaina baita ere lehen aipatu dan hori, ez? Nahita egindako ustuketa baten ondorio, espazio horiek beste agente hauek sartzeko uzten dituztenean, hor akats horiengatik sartzeko aukera daukate. Eta hortik hasten dira, pixkat, Dianak aipatzen zuen, markaje edo lerroak beraiek nolabait diktatzen, ez? Eta hori onartzen badugu edo nik esan dezakeguna da pixkat ere menderakuntza horiek maila ezberdina dituela. Baina soluzioak ere akaso maila ezberdinak izan behar dituela. Hau da, balima dago indar bat privatizatzailea guk horren aurka deitu aldiogu akaso burujabetzaren perspektibako indar bat jarri aldiogula, prozesu hori gelditzek, kontrarestatzeko, aurka egiteko edo ikusiko dugu. Ezta, orduan, indar hori, eta indar hori ez dela nolabait esan totalizatzailea, hau da, kapa ezberdina daudela, hau da, esfera ezberdina, burujabetza ez da zerbait zero edo bat, ez da digitala, nolabait da, maila asko dituen gauza bat, eta lorpenak lortu daitezke maila ezberdinetan. Orduan nik, ideia orokor bezala da, badagoela nahita dagoen prozesu bat, kentzen digula nolabait oso ohikoa dena eta ulergarria dena adibidez irakaskuntza munduan katedraren autonomia burujabetza perspektiba hori, bai? Herrien mailara igotzen badugu, herri batek edo kultura batek edo komunitate batek bere kurrikuluna antolatzeko gaitasuna ere esan genezake. Bueno, horren aurkako eraso bat gertatzen ari da, bai? Osea, maila horretako gauza baten aurrean gaude. Eta orduan guk aurrean jarri behar dioguna, ez borroka terminoetan, igual, horrela oso itxusi elitu daiteke edo behar bada batzuentzat gogorregia, baina bai, akaso burujabetza, hezkuntza eta teknologia burujabetza, kasu honetan digitalizazioa ari garelako eta da indar bat jarri genezakela martxan eta hor gehituko nioke nik faktore garrantzu bat ikuspuntu unibertsaletik egin beharreko lan bat dela. Ez naiz, ez pribatua didoanean ez dut publikoa bakarrik esaten, eta hor badakit gaina problematizatu dezakegula asko eztabaida. Baina esan nahi dut ikuspuntu unibertsala bai egon behar duela soluzioaren bidean. Oso ondo, eskerrik asko Gorka. Bale, pixka bat azaldu ez dute zuentzako zer dan privatizazioa hau. Momentuan, badakigu egoera oso konkretu eta oso xelebre batetatik gatozela eta gaudela, baina momentu honetan pixkat zein izango litzateke zuen argazkia. Nola ikusten dezute momentu honetan privatizazio prozesu hori nola dago gure hezkuntzan, gure ikastetxeetan, gure unibertsitateetan, ze puntutan gaude? Oso sartuta dago, maila desberdinak daude, ez pixkat argazki txiki bat eskatuko nizueke. Eta Javi, zer iruditzen zaizu zuri? Bueno, argazki hori ateatzean argi dago pandemiak baldintzatu egiten duela gaurko argazkia. Duela urte bat baino gehiago hasi zen pandemia hau, eta hasia batean konfinamenduarekin danak irakasle guztiok bultzatuta izan ginen etxetik
gure lana egiteko, eta orduan, kriston bultzada izan da, tresna digitalak erabiltzeko, ez beti ona. Azken finean, zuk borontatez egiten ez duzuna eta nahita behartuta egiten duzuna, askotan ez da ona. Baina baldintzatuta dago gaurko argazkia. Gure ikerketa taldean egin dugu, egiten ari gara ikerketa bat, eta galdetegi bat egin genuen pandemia, konfinamendu garaian, eta, nik uste dut lagina nahiko adierazgarria dela, ze 4.500 irakasle erantzun zuten Euskal Herrian, eta hortik ateratzen da, erdiak baino gehiago, online plataforma propietarioak erabiltzen dituztela. Google 47 eta Microsoft 5,5. Beraz, erdiak baino gehiago, plataforma pribatuak eta 12 erabiltzen zuela Moodle. Beraz, kezkagarria, dependen hori galdetu, baina hori da guk atera dugun argazkia hezkuntzarako plataformari buruzkoa. Argi dago, leku ikastetxe askotan bultzatua izan dira eta Google hartzea errezagoa dela. Epe laburreko soluzio oso ona da, oso tresna ona da, hezkuntzarako ere. Partxe bat ipintzeko, edo luzarako soluzio bezala, baina oso azkar ipintzen duzu martxan, eta diru gutxigatik. Nire kezka da, hori gure eredua izatea, eta gizarte moduan ez badugu erabakitzen hori gure eredua izan behar dela, ez da ondo egongo. Erabaki behar dugu zein den gure eredua epe luzean, oso ondo dianak esan duen moduan, elikaduraren eredu bat gutxi gora badakigu eta badakigu ideia eta konsientea gara elikagai transgenikoak ez direla onak, konsientea gara 0 kilometroko edo gertuko produktuak konsumitzea ona dela, hori ere konsienteak izan behar gara tresna digitaleekin gure eskoletan. Ez da gauza bera, Googleek ipintzen duen tresna bat danontzat eta bizitza osorako edo beste eredu bat. Hizkuntza eredu bat ere badaukagu hezkuntzan. Polemikoa izan da, baina gizarte moduan erabaki dugu zein den gure hizkuntza eredua hezkuntza sisteman. Nik uste dut gizarte bezala erabaki behar dugula gure hezkuntza digitalizatzeko sistema gure gizartean. Eta orduan, gaur bertan ikusten dugun argazkia, pandemia dalata, edo hainbat sinergia dalata, ez izateak bakarrik, korporazio handiek nahi dutena, baizik eta guk geok erabakitzea. Azken finean, dianak esan duen moduan, botere kontu bat da. Gaur egun, boterea datuetan dago. Enpresarik, korporazio handienek, menperatzen dituztena dira gure datuak. Gure datuak zer kezkatzen gaituen bilaketa bat egiteakoan, nori idazten diogun mezu bat, non gauzen Google Maps dela eta nora joaten garen egunero informazio asko daukate gure bizitzari buruz. Gu gara produktua nolabait, guk egiten dugunarekin datuak jasotzen dituzte eta hor etekin ekonomiko izugarriak lortzen dituzte. Guk nahi dugu gure seme alabak ere produktuak izatea, hori da galdera bat. Eta beraz, bukatzeko, ontxe bertan ikusten dugun argazkia, hori da betirako gura duguna, ala ez. Eta eztabaida hori eta debate hori gizarteratu behar dugu, eta lehenengo eta behin konsienteak izan behar gara, ze garrantzitsua den. Ondo, eskerrik asko, Javi. Diana, zer iruditzen zaizu zuri, gaur egungo argazkia? Bai, enik Javi bezala, ez ditut datuak, sistema, plataforma ezberdinen penetrazioari buruz, baina bai guraso bezala ikusten dute realitatea eta zer gertatzen da. Nik asko ikasten dut guraso bezala. Eta azken finean nik uste dut Javi esan bezala, evidentea dela, bai? Google dela plataforma erabiliena, naiz eta datuak ez izan. Eta uste dut horre klabea dela ez dugula ulertzen, gurasook eta hezkuntza sistemak, bai? Ez dugula ulertzen plataforma hauetan egotearen ekar dezakeen
gaztelaniaz dago hitz bat dela, el devenir, nora eramango dituen gure aurren bizitzak, nora gidatuko dituen gure aurren bizitzak, ez? Eta horren inguruan, nik ikusten dut nire eskolan, bai, irakasleak zeinen aktivistak diren, ez, bortizkeriaren inguruan, emakumeen boterearen inguruan, elikaduraren inguruan, eta hainbat gaien inguruan, berziklapena eta bar, baina ez dira kontziente, ez irakasleak, ez da gurasoak ez gara kontziente, zein eragin izango duen gure aurren bizitza guztia sistema baten baitan egotea. Bai? Zer harrapatu gaitu a kontrapie, edo? Zergatik ez gara kontziente, gauza berria delako? Bai, ez du ulertzen, ez da erresa ulertzea euren negozio ereduak, atzetek dituzten dinamikak. Bai? Zen eta guretzat datuak, bai, lehenengo eta behin, ez gara inkontziente gure arrastroaren metatxea gutaz esaten duen guztia, eurak egin ditzazketen irakurketak guri buruz noraino doazen, nik bere garaian ikasi naben marketinga eta zuzendari, eta esaten zuten, publizitatekoak zaborretan arakatzen zutela, jakiteko pertsonak, zer kontsumitzen zuen, zer olakoak, ez? Gaur egun ez dute horren beharrik. Gaur egun gutaz pilo batekit. Eta hori zer esan nahi dau? Esan nahi dau taldekatu alzaituztela. Niri oso interesgarria iruditzen zait, bai, gure gizartean klaseak taldekatzeko ditugun ereduak, aztertzea. Bai? Bai maila ekonomikoatik, bai kultur mailagatik, bai dena delako, erlijioagatik edo dena delako, ez? Google horiek dena puenteatzen ditu. Zen eta hezkuntza eredu ezberdinak, baliabide berdina erabiltzen baditu, horriek, bai, hezkuntza eredu ezberdinak egiten dituzten ahaleginak puenteatu ditzake. Bai? Orduan, hor badugu ezjakintasun bat, zeren eta ez dugu ulertzen ondo, bai? Baina ez ulertzeak ez du esan nahi, ezin dugula beste gauza bat egin. Bai? Esan nahi dudana da, adi egon behar garela, eta badaude zenbaitik gertzaile, adibidez, Kathy O'Neil eta abar, guk esaten ari garen emaitza berdinara heltzen dela, eta da, ezin dizu eta saldu zelan funtzionatzen duen. Ze, algoritmoak ezin ditut auditatu, bai, ezin dugu jaki, baina evidentziak ikusten ditu. Eta adibidez, zu klasifikatzen zaituzten moduak, gaur egun badakigu zein modu daude taldea klasifikatzeko, baina eurek asmatuko dituzte berri batzuk. Eta izan daitezke, adibidez, zuri ez dizute emango interes basuko prestamo bat, zeren eta ikusi dut lan bila zabiltzala, eta ez dekozu diru askorik. Beraz, bankuari gomendatuko diot, zuri interes altuko prestamo bat emotea. Eta hori da, bazterkeria klasifikazio bat. Pobrei baldintza txarragoak emotea. Zeren eta ez dute negoziatzeko aukerarik. Horrelako datu metaketak, horrelako klasifikazio eredu ezberdinak. Ez dakit, beste, baina ni Dianak unein zait. Bai. Justu momentu horretan, azaltzen ari zen taldekatze horretan edo. June egin da, eta, bueltatuko da, jarraitzuko dugu, Gorka. Zuri zer iruditzen zaizu, argazkia zuk nola ikusten ez du, takit aita zean, irakaslea, ze perspektiba daukazu argazkia ateratzeko. Bai, nire perspektiba da, hainbat gradu eta posgradutako irakaslea naiz, alde batetik Mondragon Unibertsitatean eta beste bat UPU-EUK egindako etikate dilotutako zea batean, ikastaro batean, Moodle formazioak ematen ditut bereziki eskola publikoetako irakaslei eta baita ere
eremu sozialetako agendei, eta hori da pixka bat nire divulgazio eta enpresa munduan ere barne formazioak emateko Moodleen inguruko baina, karo, hau da, guazen pentsatzea hezkuntzari bideratua eta hortik begira da, hortik niretzako, panorama oso ondo azaldu du Dianak, eta hori argi dago, niretzako horrainora gaituzten indarrak ikustea dago gakoetako bat. Alde batetik, Javi planteatu dezuna, COVID garaiak ez du ezertan laguntzen. De hecho, baina esango nuke ez duela aldatu du panorama asko, azeleratu dituelako jada gertatzen ari ziren arazo batzuk. Google eta horrelako enpresak gure eskoletan bat zeuden pandemia aurretik gertatu dena da, orain aukera hori egin duen jende batek, jende gehiago izan dela. Zergatik, alde batetik diskurso bat esatu duena eta ez duena aztertzen teknologiak ze ekarpen egin aldion hezkuntzari edo nondik egin diezaizkigukeen aportazioak ez teknologia horrek. Hau da, dago nolabait kritika falta bat teknologiek egiten duten ekarpen horretan. Hori da, bestea da baliabide atletik ere, naiz eta zenbait baliabide publiko eta beste maila batzuetakoak egon, pandemia momentuan ezin izan dira ere eskalatu, hau da, espero bazen behar konkretu eta txiki bati asetzea, behar hori handia izan denean, baliabide gehiago jarri behar dienean, baliabide eskasi batean gentozen eta oraindik ere egoera okerrago batera joan gara. Eta beraz, hor normal jendeak bide horiek, normala baino, bide horiek hautatzea. Erreflexio gehiagirik gabe eta hori da garrantzuena. Hemen falta zaiguna, hizkuntz komunitate bezala, gizarte bezala da, puntu batean reflexio maila batzuk eskuratzea. Eta hala ere esan behar da, ez gaudela, badaudela beste bide batzuk eta ikusten ari garela beste jende batek ere hau ikusita pausoak aurrera ematen ari dela. Badago edukien inguruan Wikipedia eta ezagutzen dituzuen Txikipedia, Wikipedia eta baita ere beste hainbat repositorio libre agertzen dira. Esperientzia piloto interesgarria badaude, adibidez, bi aipatzearren, Valentziako Generalitatek elkarlanerako zentral digitalak sortu ditu, 50 eskoletan pilotoak egingo ditu, software librean oinarritutako erramintak eta tresnak egiteko, Moodle, Scratch, Bluebottom, WordPress eta horrelakoak txertatzeko, baina hortaz gain formazioa emango du eta formatuko ditu preskriptore lana egingo duten irakasleak, hau da figura pedagogiko digitalak ere txertatzera da eta formatzera. Sozializazio prozesu horretan milaka eta milaka ikasleri eragingo dion proiektu bat. Eta gero badaude, adibidez, Educa Madrid, edo beste esperientzia batzuk, nun erraminta hauek oskuragarri jartzen dituzte eta martxan daude eta erabiltzen ari dira. Baina bi aipatzea. Eta gero, resistentzia mailean edo, nik uste ere jendea esnatu dela, bai guraso, bai irakasle, bai gizarte zibilean egon gaitezken beste hainbat agente, inkluso enpresatako jendea, gertatzen ari den honen aurrean, eta Exnetek Bartzelonan proposatutako datuen pribatutasunaren eta ikastetxeen digitalizazio demokratikoan bikaintasuna lortzeko proposamen bat egin du, adibidez, oso interesgarria dena eta guretzako referente bat izan daiteke. Ez bakarrik resistentzia maila horretan, zen badirudi hain eta hor ere badago borroka kultural moduko bat. Ez nik borroka aipatzen du gehiegi ez dut egin behar, baina horrela ateratzen zait. Diskursoetan ere oso errez irikitzen ditugu ateak, adibidez, odeiaren metaforak, eta odeiaren metaforan erabilera orokortua egin duguna, ez du ezertarako balio. Balio du, zehazki, pentsatzeko odeia dala zerbait, iaia fenomeno atmosferiko bat, hau da, ezin duzula ezer egin bere kontra, baita ere ez dakigula nun dagoen, beraz ezin duzula hor atzean dauden logikak eta gailuak eta prozesuak kontrolatu. Gainera ematen dizu aukera pixka bat,
pixka zure burua uxatzeko eta esateko, bueno, ez dakiz gertatzen den hor, beraz, ez naiz jarriko ikasten, garatzen, pentsatzen honen inguruan, zen odeia hori da, eta listo. Orduan, metafora horiek ere ez digute balio. Eta zibargea pentsatzen, zen metaforak balio digute beste bide bat, ez dut zehaztuko zein bide, baina beste bide horiek prefiguratzeko. Behar bada, Dianak proposatzen zuen hitz horren devenir edo datorren hori prefiguratzen edo aurreikusten garamatzaten irakurketak, pentsamenduak behar ditugu. Hori da niretzako klabetako bat, oso gutxitan entzuten dut, gero baliabide buruz asko hitz egin genezake, baina baliabideak beti agertzen dira, baliabide eskasia batean bizi da hezkuntza, hori argi dago, baina hau ere behar dugu, hau da, beste hortzimoga batzuetan kokatuko gaituzten pentsamendu eta lanketak. Bueno, aurrea dijoa denbora eta egia esan, izan batean juntzaigu ordu erdi bat. Bueno, eta pixkat gauza konkretuetara juteko. Bueno, aipatu dezute, hasiera baten, halako lilurapen fase baten egon gehala, murgilduta teknologiaren inguruan, ze ondo, ni barne ere bai, honek salbatuko gaitu, teknologiak errestu egiten dizkigu gauzak. Orain pixkat zea horretatik ateratzen ari gara, ezta? Lilurapen horretatik ateratzen ari gara, eta pixkat konstientziak eta esnatzen hasi dira, ezta? Jendea pixkat hasi da konturatzen, horren atzian, agian Jabik esaten zuen bezala, agian beste interes batzu daudela, ezta? Bueno, hori horrela ikusita, zer egin dezakegu, nun hasi gaitezke, bueno, hemen ere atera da oraintxe bertan, hasi behar degula gauza horietaz hitz egiten, ezta? Erabakitzen dugun bezala, zer nahi dut jan, edo nire seme alabak, bueno, jangelan eta zer nolako menua gustatuko litzaidake izateak, eta, bueno, hori guztia, nun daukagu hitz egitean, nun daukagu eztabaidatzea, zeini dagokio hori eztabaidatzea, zer egin dezakegu hori azaleratzeko, eta igual Dianari uzten diote oain tartea, lehen moztu indalako bere zea. Baita, ez dakit, hor egon bakarrik hitz egiten kontura hartu arte. Hori hona da. Non geratu nahi zen. Baina, bueno, a ber, nik uste dut... Bideo itzalita daukat, ez dakit nahi daukazun itzalita? Ez, ipini da zuze, uste ez nazen moderatzaile horrein sartu berri nahizelako, kendu didatela aukera hori... Bueno, hau baita ere boteren asuntoa da, ezta? Zeinek ematen dio zeini... Aukera, hori da. Beno, zer egin dezakegu? Beno, nik uste dut saio hau dela olakoak, partekatzea, entzutea, kontrastatzea, beti, osea, azkenean gizarteratzea, bai? Osea, nik uste dut bi edo gehiago, dimentsio ezberdinetan inberdala lan, bata da kalekoa eta gizarteatzearena, eta bestea aldugun heinean, hori trasladatzea, eragilei, osea, administrazioaren eragilei, gure hezkuntza politikak, eta gure hezkuntza proiektuak landu behar dituztenei, zeren eta ezin dira banatuta egon, hezkuntza proiektua eta hezkuntzaren digitalizazio eredu. Zeren eta erabakitzen baduzu digitalizazioa ez duzula erabiliko, eta punto, ez? Baina erabakitzen baduzu hezkuntza proiektua erabiliko duzula, nola erabaki, eta zelan, eta norekin, eta abar, hori hartu beharko da kontutan. Baina bidea ez da erraza, lehen Jabi eta Gorka esan dutenetik, oraindik ez dauelako sustratu bat, sustratu kritiko bat, ez dugulako ondo ulertzen arriskua, eta ez dugunez ulertzen arriskua bakarrik, mundu honetan ulertzen den arriskua da, mundua aldatzen ari da, egokitu behar naz. Gauzen modo oso reaktiboan, ez? Eta egokitze hori da, zein tresna, aterako nau ni, hemendik. Eta hor sortu den ilusio horretan, azkenean gizakiak egiten dugun guztia, diez konstrukzioak,
holan eraiki dugu orain, baina beste modu batean eraiki genezake, sortu dugun eraikuntza horretan, arduratuta gauz. Bai? Baina ez dugu ikusten hori apurtu daitekela, eta beste bide batetik eraiki. Hori kostatzen zaigu hori ikustea, ez ba? Hori ulertu arte, eta hor egin behar da lan, eta nik uste adibidez hezkuntza librezale taldea dela oso polita horretarako, eta horrelako dinamika pilo bat, bueno, niri behintzat oso ondo datorkit hor kontrastatzeko, hartu harremanetarako eta eta nolabait bultzatuta sentitzeko, ez? Eta, bueno, holakoekin hasi behar gara. Eta, bestalde, noski, aldauenak praktikan jarriz, proiektuak egiten, horren inguruan. Boterea baduzu, osea, erabakitzeko aukera baduzu zure inguruan, bai, egin, hasi zaitez egiten. Eta listo, hori da. Igual, hortik abiatuta Javiri galdetuko dizut. Zu uste duzu boterea badaukagula hori egiteko da, hor hezkuntzan gabiltzanak eta zer nolako margena daukagu gauza berriak egiteko, gauza eraldatzeko, eta nahiko azkar zeatu, ze uste Ramon, denboraz nahiko larri gabiltzala. Badaukagu margena edo oso zaila da hemendik privatizazio horretatik ihes egitea? Argi dago marko baten barruan gauzela. Marko horretan, Europan gaude eta Europak erregularizatu egiten ez baditu praktika hauek, edo kontrakoa esango dut. Europa mailan erregularizatu egiten baldin badira, enpresa hauek eta hezkuntzan erabilial diren sistema digitalak eta big data edo ez, erraztu egingo luke asko kontua. Baina gure mailan, nik uste dut oso garrantzitsua dela gizarteratzea arazoa, zabaltzea, esplikatzea jendeari zer den big data, zergatik dagoen arazo bat, eta gero eta jende gehiago ulertu egiten baldin badu arriskua, gero eta indar gehiago izango dugu. Ikastetxe batean, mugatuta gaude, ez bakarrik Europako legeak baizik eta Eusko Jaurlaritzak erabakitzen duenaren arabera, ikastetxe batean badaukate maila baliabide gehiago edo gutxiago. Ideiak badaude, ez bakarrik nireak, teknologiari buruzko aditu bat ikastetxe batean baldin badago, erreferentzia hori baldin badute irakasle guztiek, gauzak erraztu egiten dira. Teknikari horiek edo arduradun horiek buruan eta martxan ipintzen dituzten ereduak ez baldin badira bakarrik epe motxerako eta epe luzerako beste balore batzuk azpimarratzen baldin badira, eta ez bakarrik, hau behar hau edonola asetu behar dut, eta baitu, Googleek emoten dit aukera bat. Orduan, hausnarketa hori, epe luzerako proiektuak, gure proiektua ipintzea hezkuntzan gure SML alabentzat da garrantzitsua. Bakarrik inork ezin du egin, baina bakoitza bere mailan, esan dute, postu publiko baten dagona badauka aukera gehiago erregulazioak egiteko edo baliabideak banatzeko, irakasle batek informatuta baldin badago eta zein den arriskua ezagutu beharko luke, gurasoek ere badaukagu gurea, azken finean maila guztietan zehoz ere egin behar da, eta argi dago lehenengo pausua dela konsiente izatea zeintzu diren arriskuak. Bueno, epez nahiko, uste Ramon berez bukatu beharko genukela. Pena ematen dit baita ere, hemen bilduta gauden lau hizlari ez aparte baita ere jendea ere bai txatean parte hartzen ari da. Adibidez, Margarik aipatu du, bide luzea dago egiteke, eztabaida kritikoak zabalduko bada hezkuntzaren errealitatean. Eta Juanek baita ere pixkate egin du paralelo, konparaketa bat, eskola garraioak edo jangeletan, ez genukela onartuko horlako ezakitez, beste batzuk erabakiak hartzea gure partetik eta teknologian gertatzen ari da, gertatzen ari da hori, ezta. Bueno, nik uste labur biltzeko, edo iruditzen zait, egin dezakegun gauzen artean importanteena igual gizarteratzea dela, hau da, jendea konstientea izatea,
ze arazo dagoen, ezta? Eta hortik abiatuta, agian erresago izango zaigu, Gorkak aipatzen duen borroka hori aurrea eramatea, edo beste aukera batzuk planteatzea sikiera, ezta? Beste aukera batzuk badaudela erakustea eta onartzea, eta bueno. Bazakit, honekin bukatu beharko dugun, zakit zerbait gehiago esan nahi dezuten. Bai, nik esango nuke, hola, bukatzeko gauza txiki bat, uste dut jangelen eredua interesgarria dela, prozesu oso interesgarriak ematen ari dira, jangela ezberdinetan, tokiko eta agroekologikoa diren erikagaiak sartzeko, elikadura burujabetzaren perspektiba, eta bar. Uste dut eredugarria dela, eta guk ere, gainea, arlo ezberdinetatik hornitu ditzakegun espazio batzuk badaudela. Izan irakasletatik, gurasotatik, inkluso kontzertatu komunitarioak diren eskoletatik. Bada azpiegitura komunen ideia. Hau da, egon daitezke azpiegitura ezagutza komunean jarri ditzakegun. Uste dut elkarlan erradikaleko garai batzuetan sartuko garela, edo sartu behar dugula, zen nolabait gertatzen ari zaiguna oso garrantzitsua da. Eta orduan uste elkarlanerako dei bat egin behar dugula, eta elkarlan horrek komunen forma hartzea. Hau da, denok erabilgarri izango diren eduki, material, gailu eta barrak sortzean. Eta estrategia txiki bat usten badiazu, beti askotan gelditzen gera pixka bat arazoa ikustarazteko fase horretan. Uste dut, eta hor feminismotik ere asko ikasten da, arazoa ikustaraztea lehenengo fasetako bada, uste dut lortzen ari garela, gero problematizatu behar da eta ereduak konfrontatu behar da, esan hau posible da bestera batea, eta gero gainera etorri behar du beste fase bat emaitzak finkatu eta instituzionalizatzeko. Instituzionalizatzeko ez diot instituzio publikoek ardura hartzeko, baizik eta finkatzeko nolabait baliabideak hornituz, jendea formatuz eta bar. Uste dut 3 atal horiek buruan eukitzea garrantzitsua dela benetan eragin nahi badugu. Bueno, pues nik uste honekin bukatutzat eman barko dugula. Uste oso interesgarri izan dela. Nik uste, argi dago Lauron pixka akezia norantza dagoen bideratuta. Eta, ea hemendik aurrea pixka bat komentatu ditugun espazio horiek sortzen juten gean, eta gizarteratzeko prozesu honetan, denon artean, indarra egiten dugun. Ikuste gauza oso garrantzitsua da, eta ezin dugu alde batea utzi. Eskerrik asko denoi, etxean zaudetenak, hortxe txatean aizeatenak, eta Javi, Diana eta Gorka baita ere zui eskerrik asko, eta Ramon baita ere, EHUk eman digun aukera hau nik uste oso baliagarra izan dalako. Venga, eskerrik asko denoi eta honek jarraitzen du,